maila fisikoan aldaketak ematen dira, oso evidenteak dira, gainera, batean osasun sistema arduratzen da asko zurekin, ez da, frogak egin behar ditugu, neurtu behar dugu hau, aurraren pisu, aurraren nerbia, zur bakoitzaren neurria nolakoa duen, egingo dugu testa ikusteko, zuri ere azukrearen analisiak egingo ditugu hainbatetan, ez? Gero gainera oso evidentea da azten zoazela, orduan, fisikoki hori alde batera ustea ezinezkoa da, zeren aldaketak ematen ari dira, baina aldaketak ez dira bakarrik hortik ematen. Fisikoki ere esango nuke beste aldaketa garrantzitsu batzuk ematen direla, bata zoru pelbikoan eta dela pixka bat alde batera gertatzen dena, gelditzen dena, perineoan ere bai, eta ezurduran eta gorputzaren, bezkarrezurraren, posturologia guzti horretan, eta hori pixka bat alde batera gelditzen da ere bai, ez da, medikoen arretaldetik. Oseak, fisikoari erreparatzen zaio eta zaintza hor ematen du pila bat dagoela batean, baina... Baina gauza konkretu batzuekin, ez? Pixua, azukrea, ez? Bai, baina egia da. Ez dela